Lekeitioko nazioarteko kale antzerki jaialdia orain dela 35 urte sortu zen. Edo behintzat, ideia sortu zen 1979an. Garai horretan, oraindik antzerkirik ez zegoen Euskal Herrian, baina bilkura bat, topaketa bat egon zen Lekeition, asteburu magiko batean. Eskandinaviatik, Italiatik, hurbildu ziren kale antzerki taldeak Euskal Herrira, eta hemengo talde independentekin asteburu ikaragarri eta unkigarria gertatu zen. Ni hor gazte nintzen, eta benetan ere inpaktaturik geratu nintzen. Ikusita lehenengo hankapaluak nola porturatzen ziren, ikusita ze antzerki mota potentea eta indartsua zen kalean egiten zanak. Eta hortik aurrera, 10 urte pasaz behar izan ziren, ideia hori hartu eta udaletxera etorri, eta udaletxean bertan proposatu espiritu hori berreskuratzea eta antolatzea gaur egun den nazioarteko jaialdia. Hamarkada eta erdi igaro dira lehenengo kale antzerki jaialdi antolatu genuenetik gaur egun arte. Eta 25 urte hauetan izugarri aldatu da kale antzerki egintza. Hasiera batean hankapaluak ziren nagusi, baina bilakaera galanta eta bilakaera arina eduki du kale antzerkiak. Gaur egun ez dugu esaten kale antzerkia, esaten dugu kaleko arteak. Eta zergaitik, kale antzerki egintzan, arte guztiek daukate lekua. Ikus dezakegu kale antzerkia zeruan, itsasoan, hondartzan, ikus dezakegu piroteknia, sua, musika, perkusioa, gaur egun kale antzerkiak zabaltzen du futboleko mundiala. Lehen, hirugarren artea, hirugarren antzerkia ditzen zen, aztertuta zegoen. Gaur egun, brankan dago, hor, aintzindari bideak zabaltzen, bide berriak egiten. Zer gertatu da 25 urte hauetan? 11 istorio, 11 kontu, 11 emozio bizi izan dugu, eta zerbait gogoratzearen joango nintzateke bigarren ediziora, 1980an. Hor, planteatu genuen Markeline antzerki taldearekin antzeslan bat hondartzan, eta hondartzan geundela, jendea, ez dakitze, zergaitik, jendea bildurtu zen, izutu zen, eta antzerkilariak ikusi zituenean, egia esan, ertzain jantzita atara ziren, ihes egin zuten hondartzatik. Eta bidean, jendeak korrika egiten zuen herrirantz, topa zuen ertzainek benetako kotxe bat. Eta kexu, esan zioten hondartzan zerbait gertatzen ari zela. Benetako ertzainak agertu ziren Karraspion, eta hor antzerkilariak atxilotu zituzten, eta ni neu antolatzaile gisa baita komisaldegira joan behar izan zuen. Bukatu gendun emanaldia komisaldegian. Oraindik batzuek ez zuten ulertzen kale antzerkia zer zen.
Aurten zer, bide berritzaileetatik jarraitzen dugu, eta gure 3 amets, gure 3 produkzio propio sortuko dugu eta plazaratuko ditugu. Alde batetik, joko dugu herri musikara. Horretarako, Orekatik sarekin egin dugu lan, eta gure musikari handiak, Aupa Maurizia, izeneko kale jira ikusgarria plazaratuko dugu. Hor, herri musika gaurko bilakatuko da, gaurko artea bilakatuko da, eta baita ere hitz egingo dugu antzinean hain garrantzitsuak izan ziren 5 herri musikari buruz. Maurizia, Leon, Fasio, Zuaznabar, Goikotxea, benetan ere bitxia eta berezia eta ikusgarria izango den kale jira. Gure bigarren ildoa izan da berriro musika, kasu honetan perkusioa, sua eta pirotekniarekin lotzea. Amets hori beti daukagu, piroteknia eskaini behar dugu gure jaialdian, ez? Eta horretarako jo genuen Frantziara. Hor, Liburne jaialdiarekin egin genuen topo eta Komandos Perku antzerki taldearekin, Toulousekoak dira. Komandos Perku Diabrubeltzak Euskal Herrikoa eta Liburne Lekeitio, 2 jaialdi, 2 kale antzerki talde laurak batera, elkarlanean Danbor talka Letxok de Tambors sortu dugu. Segurazki, Europan egon daiteken gaur egun formato handiko kale ikuskizunik nabarmenetako bat. Eta hirugarrenez, gure 3. ametsa Hondartzan kokatu dugu. Horretarako jo genuen Dantzaz konpainiarengana. Dantzaz konpainiak egin zuen Sarri itsasoan dela 2 urte, eta danak unkigarri eta harrigarri atara ginen emanaldi horretatik. Beraz, argi geneukan berriro nahi genuen lan haiekin. Eta hortik sortu da Itsaslaboa. Berriro ere 3 elementutan, 3 osagaietan oinarrituta. Mikel Laboaren kantak, dantza garaikidea, eta hori dana Hondartzan. Lekeitioko leku magikoan, gau horretan, itsasoaren zurrumurru atzean. Beraz, espero dugu aurten ere, produkto eder eta politx plazaratzea, kasu honetan hondartzaratzea. Geroari begira, jaialdiak jarraitzen du lanean. Badugu ja hainbat proiektu buruan datorren urteari begira. Baina jarraituko dugu azken urte hauetan jaialdiari nortasuna eman dion sortzeko joerarekin. Eta 3 norabidetan nabegatzen dugu. Bata, Euskal Antzerkiari begira jartzen da. Euskal Antzerkiak izango du Lekeition beti plaza. Bestaldetik, joko dugu nazioarteko panoramara. Europan, Amerikan, Asian, Afrikan egiten den antzerkirik nabarmenena eta politxena. Jarretuko dugu horretan lanean eta horretan buseatzen eta bilatzen. Eta 3. guretzat oso garrantzitsua den norabidea da produzio propioak. Jarretuko dugu amesten eta jarretuko dugu ideiak sortzen eta hainbat sortzailekin lan egiten. Horrek ematen dio Lekeitioko jaialdiari nortasun berezia. Orain arte 11 produzio propio sortu dugu eta jarretuko dugu jotake lan etorkizuna eraikiz.